euskeratik hizkuntza algebraikora egingo ditugu itzulpenak. Horretarako hainbat adibide idatzi ditugu arbelan. Zenbaki ezezagun bat hizkuntza algebraikoan adierazteko, dakizuenez letra bat erabili behar dugu. Edozein letra izan daiteke, baina normalean ixa erabiliko dugu. Beraz, zenbaki ezezagun bat, ixa. Zenbaki baten hirukoitza. Berriro ere ezagutzen ez dugun zenbaki bat, beraz. Ixa erabiliko dugu eta hirukoitza, 3 aldiz zenbaki hau, 3 bider ixa. Bi zenbaki ezberdinen arteko kenketa. Kasu honetan, 2 letra behar ditugu, bai? Alde batetik ixa erabiliko dugu, eta gure beste zenbaki ez ezaguna, y-koa izango da. Dakizuenez, kenketa bat adierazteko hizkuntz matematikoan edo hizkuntz algebraikoan minus ikurra erabiltzen dugu. Beraz, 2 zenbaki ezberdinen arteko kenketa, ixa, ken, y-koa. Zenbaki baten karratua, ken 5. Berriro ere, ezagutzen ez dugun zenbaki bat. Ixa. Zenbaki baten karratua, ixa karratu. Ken 5. Ixa karratu, ken 5. Eta azkenik, 3 urte barru izango dudan adina. Ni edo beste inor. Zein da gure gaur egungo adina? Bueno, edo zein da nire gaur egungo adina? Ez dakigu. Ez dakizue, beraz? Ixa. 3 urte barru? 3 urte zaharrago izango naiz, beraz? Gehi, 3. 3 urte barru izango dudan adina, ixa, gehi, 3. Adierazpen algebraiko baten zenbakizko balioa zela lortzen dugun, azalduko dizuegu. Zein da adierazpen algebraiko honen zenbakizko balioa ixa zei denean? Lehen bezala, lehenengo urratsa, ixaren ordez, zeia idaztea. Kasu honetan, lehenengo eragiketa, biderketa, 2 bider 6, 12, 3, orain zatiketa, 6, gehi, 12 3, 4, eta azkenik batuketa, 10. Beraz, 10 izango litzateke, adierazpen algebraiko guztiak bezala, zenbakiz, letrez eta eraiketa ikurrez osaturik daude. Baina ekuazioetan, guztionetaz gain, berdintza ikurra aurkitu dezakegu, bai? Soluzioa aurkitzea izango da. Eta zer da ekuazio baten soluzioa? Berdintza egia egiten duen ez ezagunaren balio zehatza aurkitzea, bai? Adibide honetan, intuitiboki ikusi dezakegu zein den, edo intuitiboki kalkulatu dezakegu zein den ekuazio honen soluzioa, bai? Zein da berdintza hau egiaztatzen duen ixaren balioa? Bueno, 2 gehi 3 berdin 5. Ekuazio honen soluzioa, ixa berdin 2. Berreketa bat, biderkagai berdinen arteko biderketa adierazteko modu laburtua da. Adibidez, 3 bider 3 bider 3 bider 3 idatzi beharrean, egiten duguna zer da? Errepikatzen den biderkagaia idatzi eta goikaldean, eskumaldean, zenbat aldiz errepikatzen den. Bai? 1, 2, 3, 4. Hau izango litzateke berreketa bat. Era orokorrean, holan idazten dugu berreketa bat. Eta errepikatzen den biderkagaiari berrekizuna deitzen zaio, eta biderkagai hau edo berrekizuna zenbat aldiz errepikatzen den zenbakia berretzailea da.
Zedan irakurtzen dugu berreketa bat? Errokarratuak bigarren berreturaren kontrako eragiketak dira. Eta erroak ikurronekin adierazten dira. Ikurronen izena errokaria da. Errokariaren barruan aurkituko dugun zenbakia errokizuna deitzen da. Eta erro baten emaitzari erroa edo errodura. Amaitzeko, gogorarazi nahi dizuet, karratu guztien emaitza zenbaki positiboa dela, bai? Berdin dio, berbira jasotzen dugun zenbakia negatiboa edo positiboa den, bai? -2 karratu lau izango da zenbaki positiboa, bai? -3 b izango da zenbaki positiboa, ez da? Ze ikur negatiboa b karratura dagoenez, -2 bider minus beti izango da plus.